Bergara Gipuzkoako mendebaldeko udalerri bada, Debagoiena eskualdekoa eta 14.725 biztanle ditu. Deba ibaiak zeharkatzen du herria alderik alde eta historikoki Debagoieneko hiriburutza hartu izan da, hainbat bideren lotunean kokatuta baitago. Honi esker, herri aberats eta handia izan da, 19 eta 20. mendeetan industria sendoa eratu zen Bergaran. Eta gaur egun, oihalgintza eta metalurgia industria ugari dago. Gaur egungo azoka 1981 urtean jarri zen martxan, baina aurrez herriko plazan zegoen eraikin batean kokatuta zegoen. Momentu honetan, eraberritzeko lanak egiten ari dira eta eraikineko beheko zatia birmoldatu egingo da. Hegal batean, hainbat postu finkorentzako lekua izango da, eta beste aldean espazio bakar bat irekiko da, bertako produktuak eskainiko dituen denda batekin. Honez gain, sukaldea ere jarriko da, eta bertako produktuekin sukaldatutako produktuez gozatzeko aukera egongo da. Erdigunean aldiz, baserritarren produktuentzako lekua finkatuko dute. Larunbat goizetan izaten da asteroko azoka, baina asteazken arratsaldetan saskien banaketari lotuta baserritarrek ere beraien postua jartzen dituzte. 9 postuz osatuta dago eta 11 produktu desberdin eskuratu daitezke bertan. Gurekin azokara etorri nahi? Bueno, Markel, larun bata da, Bergaran gaude, Bergarako azoka gaur egiten ari da, bertan. Kontatu guztu nolako garrantzia duen Bergarako azokak zuentzat, udalarentzat? Udalantzako azoka gai estrategikoa da, oso garrantzitsua, baina egisa da, gainberan etorri dala azkeneko urtetan. Berez, astelehenetik larun batera egoten da irekita, baina orokorrian 3 postu finko dare. Garbiketa enpresa bat, arategi bat eta produktu izostua saltzen daren denda bat. Asteazkenetan gerturatzen die ekoizle txon batzuk, orokorrian martxa ez da izaten oso ondixa. Larun bata izaten da Bergarako azokan egunik potentiena, bertako ekoizliak eta eskualdekoak etortzen dielako, da orduan mugimendua haundixaua da. Da hain bagabiz bizi berritzeko aukerak dauzkagun lanian. Balorazioa, nolako balorazioa egiten duzu? Esan duzu larun bata astentzarreko egunak baino egun indartsuago izaten dela, udalak nolako balorazioa egiten du azokaren inguruan? Saiakera asko egin die azoka bizi berritzeko, baina emaitzak beti izan die nahiko utzalak. Baina bai sortu zala aukera bat, Gipuzkoako azoken sarian sartzeko beste herri batzukin, hor hausnarketa prozesu bat eman zan, da hausnarketa prozesu hortatik bai atera ziela klabe batzuk. Eta hori klabe horien gainean gabiz lanian da aurrera begira jartzen. Uste dut garrantzitsua dala Bergaran hausnarketa horren ondoren sortu zen elikadura mailak nolako implikazioa daukan lehenengo sektoreari begira, baina baita be azokari begira eta hor gabiz lanian. Badakigu azokan eraberritze prozesu batean zabiltzatela, erronkak aurrera begira, etorkizunari begira, hau erronketako bat izango dela, pentsatzen dut, ezta? Hori da, guk ikusten dugu azoka bera tresna moduan, alde batetik lehenengo sektorian lana eta gizartia itxendotzan ekarpena balioan jartzeko, errazten dau bebai azoka txukun batek eukitzia salmenta zuzenerako espazio bat, beste alde batetik nahiko ginuke erabili sensibilizaziorako eta kontzientziaziorako gune moduan, eta azkenian hortan gabiz lanian, ez? Nik esango nuke gure erronka nagusixenak diela hildo hiei eustia, lehenengo sektoreko
ekoizlien lan baldintzak duintziakin batera. Bueno, Carmen, kontatu iguzu, ikusten dugu zure postua barazkiz beteta dagoela, zer ekoizten duzu, zer ekarri duzu gaurkoan? Bueno, barazkixa, sasoiko barazkixa. Momentu honetan gainea gare udako gauza batzukin eta neguko generua be hasitza da hola. Lekekin artean, piparrak eta gindi, piperminak eta gero negukoa hasitza da ezela asak eta arbi osto berdia, porruak eta pixkat bariaua. Izugarrizko postua, ezta? Bueno, bai. Etxian atatako generua, bai. Ekartzen dugu Ortuan dako undana, momentu honetan sasoi oso polita da, zelako udako azkenengo gauzak, kalabazinak, piperrak, lekak euki ditu lehen hobe bai, jadan azalduta. Eta gero ja badatoz udazkeneko, neguko espinakak, asa, zanahoria, porru, azelga eta abarrak. Trantsizio garai honetan gaude beraz, ezta? Hori da, bai. Garai, politia aipatu duzu. Oso politia. Bazkenean udako eta neguko produktuak ditugulako. Hori da, anistasuna eta kopurua bai ondikan ondia da, ondikan epel leuki dugu oinarte eta bai. Bueno, ni nago bolondresa bezala, orduan ekartzen dugu barazkixak. Oindaren barazkixak eta gero fruta buskat igual, batzuk baserrikoa die, beste batzuk ez. Eta normalian etortzen ga zapatutan eta azazkenetan. Eta normalian da momentu honetako garaian garaiko barazkixak, bai. Eta hemen ere ikusten dugu lore eta landarek ere baduzkezuela. Bai, daukagu negutegi bat dana lorez beteta eta ekartzen dut lora sortak. Oso ondo saltzen die. Eta, oin momentu honetan krisantemuak die oingo lorak, eta gero joaten da udaberrira arte ez dugu ukitzen. Hori da. Bai. Azoka, zergatik saltzen dizuzuk azokan? Zein da zure arrazoia edo zure motiboa azokan saltzeko? Azokan saltzen dut, zeatik azkenian dago leku bat, betidanik baserritxarrak azokara etorri izan diela saltzea, ez da? Eta nik uste dut bera lekua eutzin beharko zaula. Eta baserritxarra izen da eta baserriko produktuak eukitza, zeatik ez ba. Horrela ateratzea ez da modu politia da eta azkenean modu zuzena jendarentzat. Salmenta zuzena eta oso gertukua eta nire ustez leku honei eutzin bihotzau. Gu etorri gitzen hona, batez be gustatzen jakolako kanal zuzenak eukitzea jendeakin eta tratua zuzenian izaterakoan bai errealitateakin, iten duzu topo. Bakitzu benetan zure kalidadia zenbatekoa dan, prezioakin ondo bazait, jendeak esan ingo dutzu zuzenian, eta polita da, egotia harrema zuzenian. Gure proiektua zan kanpoko jendia, paperak ez dauken jendiai laguntzia, orduan erak lan etzen dabe Ortuan, eta gero hemen saltzen dugu, Ortuan taratzen dugun gauzak, eta eren artean banatzen da diru hori, ez? Handik 3 urtera lortzen da benean residentzia baimen hori, saiatzen ga lan bat topatzen. Orduan gurian normalian dare puskat de paso. Eta, gero etortzen ga azokara produktua saltzera, gehizen bat. Negutegi desberdina dituzue, batzuk barazkientzat eta beste batzuk lorentzat, ezta? Momentu honetan daukagu 8 negutegi eta bat dago dana lorekin eta beste danak dare barazkiekin. Gero kanpuan be daukagu terreno asko, eta kanpuan be ipintzen du gauzak. Osea, depende gero jendia, zenbat jende daukagun, gutxi hau, geixa hau horri biltzen ga. Hori da. Bai. Gaurkoan Bergaran gaude, Bergarako azokan gaude. Zuk ez dakit Bergarako azokaz gain beste azokaren bat zapaltzeoten dezun, edo beste saltzeko moduren bat baute daukezun? Ez, ni etortzen naiz 2 alditan Bergarako azokara eta saiatzen naiz amentxe saltzen.
Egiten dugun azoka bakarra da bergarakoa, zapatutan eta astazkenetan bai. Eta gero gure berdura gehienak batez be otarren bitartez irtetzen die. Banatzen ditugu otarrak bai hemen Bergaran, Durangon, eta gero gutxi batzuk Arrasaten, Eibarren, Osintxun, eta gero hortaz aparte hainbat kontsumo kooperatiba dendetan bai kolokatzen ditugu. Kasu hemen Erindajanen edo Durangoko beste denda baten, eta hola. Eta gero zapatutan Oñatin bai. Bueno, kontatu jazu, zergatik erosten dezuzuk azokan? Hasteko bertako baserritxarrak ero inguruko jendia bertan produzitzen duenak datoz saltzera, beraien produktuak, eta gertutasun hori, Bergara inguruko landatutako produktu direla jakin ja, beste gutxu badauka, ez da beste edozein lekutan erostia bezala. Ohitura daukat etortzeko, urtetan beti etorri izan gara, eta nik uste hemen alde batetik oso azkarra da. Hemen fresko dien gauza guztiak erosten dituzu dira batian, eitzen duzu buelta eta juten zara etxera saskia beteta. Eta hori importantia da, eta nik uste jendiak ez duela kontutan hartzen hori. Hori alde batetik bestalde, freskoa da, hemengoa da, ezagutzen duzu ekoizlia, berbaitzen duzu, ezagutzen duzu zegoeran nagon eta noiz daren gauzak, eta hartzen duzu kontzientzia ze da sasoikoa eta zer ez. Hori supermerkatuetan ez dakizu zer dan sasoi honetakoa, eta importantia da hemengo janaria jatia, baina horretaz gain jatia sasoian tokatzen dana, ez? Nik uste ingurumenarekin hori oreka lortzen daola, eta horiek dira arrazoien nagusiak. Eta azokatik adibidez, zer da zuri gehien gustatzen zaizuna? Alde batetik girotxu egoten dela. Egoten da jendia, egoten dira ezagunak, bertako baserritxarrek eta astero datozenak, eta urteko sasoi bakoitzien dauzkatzu sasoi egotako produktuak. Badakizu ez direla etorri ez dakin nondik, munduko beste puntatik, eta astero jaten ditugun gauzak dira. Barazkiak, hemengo barazkiak. Supermerkatuetan eta badare hemengo barazkiak, baina ez kalidate berdinekuak, eta gainera zuzenian erosten diozu ekoizliari, eta horrek bere balore erantzia badaukala gure ikuspuntutik. Bertan azokan, zer topatzen ez du beste tokitan aurkitu ezin daitekeena adibidez? Ez dakit, igual da jendiarekin harremana. Bai eroste datozen beste ezagun batzukin edo gitar batzukin, eta baita saltera datozen bertako baserritxarrekin. Gertutasun hori. Hori baloratzen duzu, ezta? Bai. Tratu hori eta... Bai, gertutasuna, sasoiko produktua, eta, azkenian, kilometro zero kontzeptu hori, uste dut, garrantzitsua dela, denontzako onurak besterik ez dakagela, eta jarritu egin behar dugula, hildo hortatik. Kalidadia. Nik uste kalidadia. Barazkietan kalidadia tomatiak. Beste inun ez dituzu topatzen halako tomate gozuak, kalidadia topatzen duzu, freskotasuna. Eta gero, bai topatzen da, lekaleak eta hemen erosten ditugu. Ontzi aldetik, ontzi gutxiago erabiltzen die. Nik etxetik ekartzen dut karrua, baina ez daukat enboltorio pila bat gero bota biak. Eta horrek ere laguntzen dit, nik uste erosketa orekatu eta ingurumenarekin jasangarriagoa izaten. Ikusten dezuen moduan, azokan bueltatxo eman dugu, bolsak bete ditugu eta orain sukaldera Xabiren ganagoaz. Goazen! Iritsi naiz, Xabi? Goiz abitza, motil. Bai, korrika, ikustezu, bata eta bestea. Mentxe dauzkeztu, aste honetako erosketak. Bale, primeran. Ea, termuzko platera prestatzen dezun gaurkoan. Zuri, ondo utzi. Agur. Ale, agur. Gaurko platera, hain behar da, untxie estofauta,
oporto erara, barazkiekin egingo dugu saltzea, eta gero guarnizio bezala jarriko dugu tipulatxoak glaseauta eta errezil sagarra eta kalabazina. Horrekin, konpletatuko dugu platera dekoratzeko. Orduan, hasieran egingo duguna, hasieran egingo dugu prestatu, adibidez, sagarra glaseatzeko, hola, lau zatitan jarriko dugu, hau, zati hau bere erdia, eta bakoitzek, hola, garbitu, eta hau glaseatzeko jarriko dugu sartei baten, ontzi baten, ura, ardo txurie eta gurina, azukri pixka batekin, bale? Hori, gero jarriko dugu tipulatxoak, eta hoi egin da gero, egosita gero, atera ingo dugu eta bukatuko dugu tipulan egin dugun lekuan, egingo dugu saharra, bale? Gero, saharra utziko dugu ardoa eta ura irakitzen, eta geratuko da gurinekin, azukriakin, eta hor kolore pixka hartuko du, eta hori da bere guarnizioa. Gazpipertu ingo dugu untxie, kolore pixkat emango diogu sartei baten o ontzi baten, eta gero barazki guzti gainen jarriko dugu. Hori ondo kolore hauta, kolorea pixkat hartzen dunen momentun, jarriko dugu oportoa reduzitu dana ondo, eta gero saltzea pasa, eta horrekin eta guarniziokin gero ingo duguna da platera montau. Bueno, orduan, esan du bezala, hemen ja prest jarri dugu ura, ardo txurie, eta jarriko dugu gurinakin gatza pixkat, eta azukria, dana batea. Hau utziko dugu hola, ja jarriko dugu tipulatxoak, hau utziko dugu hor, ja, egosten, Eta hau, ura eta ardo txurie irekitzen duen momentu eta ja bakarrik gurinek geratzen danen, tipulatxoak segurazki ja egin da egingo die, orduan egingo duguna da atera, eta gero saharrak errezila jarriko ditugu. Lehen egin dugun bezala, jarriko dugu hau, 5-6 minutu, eta ja atera. Eta hori izango da kalabazinekin batea, guarnizioa. Gero, hemen, dakogu, ja, kolorea hartuta untxie, orduan, egingo duguna da, barazki surtidoa jarri, eta utziko diogu dana eiken, Hola, poliki-poliki, utziko dugu hemen, eta ja, barazkik egin da gero, eta kolorea hartuta gero, jarriko dugu oportoa, reduzitu dana ondo, eta gero ja, saltzea pasa, eturmiza, ligatu pixkat, puntu eman, eta horrekin ja, montatuko dugu ja platera. Bukatzeko platera, enplatatu ingo dugu, hemen ja, saltzea eta ja pasauta dago, eta ingo duna da, enplatatu jarriko dugu untxie, jarriko dugu bere guarnizioa, begiratu nola geratu dien tipulatxoak, ja, hola, ondo konfitatuta, eta zaharrak ere bai, eta kalabazina, Orduan, egingo duna, lehen da izi, zatiak jarri, laxe, holaxe. Gero, hau, hemen, saltza pixkat, gainetik. Eta, guarnizioa, jarriko dugu, zaharrak. Holaxe, hemen dik beste bat, tak, hortxe. Hemen beste bat. Tipulatxoak. Hemen bat. Hortxe. Kalabazina. Hemen, hola bat. Hortxe, este bat. Eta bukatzeko, jarriko dugu, perrexile pixkat. Eta tomilloa, pixkat, aroma pixka emateko, Hortxe. Hemen dago ja, beste plater bat orduan.
azokatik erositako barazkikin indakoa, saltxa barazkikin indakoa, untxie, oporto saltxan. Oso ondo. Ikusi duzuenez, gure azokek 0 kilometroko produktuak eta kalitate handikoak eskaintzen dizkigute. Hauen bitartez, plater aberatsak, errazak eta azkarrak sukaldatu ditzakegu. Anima zaitezte gure merkatuetan erostera eta ondoren sukaldatzera. Horrela, gure ohiturak eta tradizioak mantentzen jarraituko dugu. Hurrengora arte!